Orain, triangelu bat marraztu behar dugu eta esaten digute 11,5 dela alde bat, 9 dela bestea eta 6 hirugarren aldea. Orduan, lehenengo zer egingo dugu? Egingo duguna izango da alde luzena marraztu behan, errexena izango delako. Orduan, jarriko dut hortarako erregla, eta hau da 0, eta hau da 11,5. Orduan, elkartuko ditut bi puntu horiek. Eta orduan, badut oina. Orain, falta zait 9 eta 6 duen aldeak. Hortarako, egingo dunik beste zuzen bat, eta barkatuko ditut 6 honeaino dela eta 9 honeaino dela. Zertarako? Konpasarentzat. Konpas hartzen dut eta hartuko dut lehenengo 6 adibidez. 6 hemendik honea da, orduan hori jakin da, sartuko torratza eta arko hau marraztu dut. Orain falta zait 9, 9 da hemendik horreaino, ikusi dezuen bezala. Hau da 9. Orduan, egingo duena izango da hor sartu eta elkartu. Orduan, baditut hiru aldeak. Zergatik? Puntu honetan elkartuko direlako. Puntu hori eta hau elkartzen badut, hau izango da 6 zentimetrokoa, hemendik honea 6 zentimetro zen, eta 9 zentimetro da hemendik honea. Beste hori, orain elkartuko dut. Orduan, ikusten duzuen bezala, hemen dugu triangelua osatuta. Hiru aldeak ematen dizkigutenean nahiko erresa da. Ikusi duzu, lehenengo oinarria jarri, konpasarekin puntu aurkitu. Eta erontara triangelua osatu dugu. Ze gertatzen da, eman beharrian 9 eta 6, eman baziguten 6 zentimetro eta 3 zentimetro. Kasu horretan, elkartzen dugu 11,5, hortxe, horreaino iristen da, eta egin behar duguna da, batetik 6 badugu, hemendik horrea, hau da 6, eta bestetik 3 da hemendik honera. Orduan, bat da, alde bat hau da, eta beste da hemendik honera. Guazen ikustera. 6 da hemendik honea. Orduan, egingo tau, horrela, eta ikusiko dugu nun elkartzen diren. Eta 3 da hemendik honea. Puntu honetatik hasiko naiz, eta ez dira elkartzen. Ez badira elkartzen, esan nahi du triangelua ezin dugula osatu. Orduan, beharrezkoa triangelua osatzeko da bi alde txikien batura, handiarena baino gehiago izatea. Ez berdina, bezik gehiago. Orduan, 9 gehi 6, 15 iristen da. 6 gehi 3, 9 ez da iristen. Orduan, honekin ezin da triangelua osatu. Ondo izan!